Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman hemen bildu zareten guztioi, eta bereziki antolatzaileei hemen egoteko gonbidapena luzatzagaitik, ezta? Pila bat gauza kontatu nahi dizkizuet, beraz, saiatuko naiz laburbiltzen, eta nire solasaldia 4 atal nagusitan banatu dut, bai? Kirolaren onurak, osasunean dituen onurak, gero, generoa ulertzen saiatuko garan, zer dan generoa. Gero, generoa eta kirola nola uztartzen diren, eta guzti honi esker, gero eskainiko ditugun datu estatistikoak, beste begirada batekin interpretatzeko gai garen, bai? Bueno, hemen baldin bagaude uste dut guztiok argi daukagula kironalen onurak anitzak direla, bai? Orduan, osasunerako mundu erakundeak argi adierazten du, egunero 30-60 minutuko jarduera fisikoak osasun fisikoan onura izugarriak dituela. Baina onura horiek ez dira bakarrik fisikoak, bai? Osasun mentalean ere eragina daukate, batez ere esklusio egoeran dauden pertsonentzako. Horrez gain, zehar lerroak lantzeko tresna paregabea da, errespetutik, talde lana, problemen ebazpena, autoestima igotzeko, bai? Eta inklusiorako. Eta inklusioa ulertu behar dugu oinarrizko eskubide gisa, bai? Eta horrez gain autore batzuk bai lotu izan dituzte onurak oinarrizko helburu iraunkorrekin. Bereziki 5. genero berdintasunarekin. Ze askotan kirola erabili izan da, kirolekoak edo jarduera fisikokoak ez diren onuretaz baliatzeko. Besteak beste, emakumeen ahalduntzerako, bai? Orduan, orain hasiko gara pixka eta generoaren zer ulertzen dugu ez? Generotik edo generoaz. Nik galdetzen baldin badizuet zer dan generoa? Zer etortzen zaizue burura? Nortasuna. Beste zeo zer? Bueno, lehenengo eta behin, kontuan eduki behar duguna da, genero kontzeptua faktore anitza dela. Faktore desberdinak sortzen dutela generoa edo, bai? Alde batetik gainera kontuan eduki generoa, nortasuna, zuk esan duzun bezala, nortasuna eskaintzeaz gain, hierarkia sozial bat mantentzeko ere erabili izan dan ezaugarri bada arrasarekin batera. Horregaitik bai intersekzionalitatearekin egiten diren hainbat eta hainbat ikerketa, ezta? Eta gender spektrumek zailkatzen du 3 atal ezberdinetan. Genero biologikoa, genero adierazpena eta genero identitatea. Genero biologikoa hitz egiten dugunean da jaiotzean sexuan oinarrituta esleitzen digutena. Bai? Hau beti, sistema bitarrean finkatuta egon ohi da, hau da, emakumezkoa edo gizonezkoa. Zer gertatzen da? Genotipoak eta fenotipoak askotan ez dutela bat egiten. Bai? Eta begiratu, sistema bitarretik zer nolako abaniko zabala daukagun, bai? Alua edo sakia izatetik tartean ere begiratu hainbat gauza ditugu. Gainera, intersexualitatea 1,7an kokatzen da, ordun. Badibidez, gela honetan, 1 eta erdi 2 pertsona, estatistikoki, intersexualak izango litzarateke, bai? Eta gero gainera, sistema bitar honek, azkenan egiten duena da, non geratzen da generoaniztasuna? Bai? Horretaz behitzen ingo dugu. Genero adierazpeneaz hitz egiten dugunean, gehien bat oinarritzen gara kanpo itxuraz. Eta hor, estereotipoekin ertxiki lotuta dago. Eta esaten da, gizarte eraikuntza badala generoa. Eta askotan hitz potoloiek entzuten ditugu gizarte eraikuntza, konstrukto sozial, baina zer da gizarte eraikuntza bat? Eta nik uste dut oso erraz ulertzen dela, ez? Nik galdetzen baldin badizuet, emakume izatea zer den, eta galdera berdina egiten baldin badut Afganistanen, jasoko dudan erantzuna berdina izango da? Indian galdetzen baldin badut? Estatu Batuetan galditzen baldin badut? Ez gaitezen hain urrun jun.
nik Sevillako pertsona bati galdetzen baldin badiot emakumea izatea zer dan, nire definizioarekin lotura edukiko du? Agian bai. Baina Euskal Herrian bertan, fededuna izan edo ez, edo zein dan zure erlijioa edo zure ideologia politikoa, emango dugun definizioa berdina izango da? Eta azkenik, genero identitatea. Eta hau izango litzateke pertsonak berea sentitzen duena, bai? Zerrekin identifikatzen den. Eta normalean egoten da baldintzatuta aurreko bietaz. Orduan, generoa jaio edo eraiki egiten da. Betiko dilema, ez? Gehienetan gertatzen den bezala, denetarik pixkat, bai? Hor egon ziren, hainbat ikerketa egon dira, baina pare bat ekarri ditut gaur, eta da, txinpanzeekin egindako ikerketa batzuk, bai? Txinpanzeekin egin ziren ikerketa horiek, gehien bat, guregandik gertuen dauden primateak direlako. Eta hor, egin zuten, nolabait, estereotipoen naturalizazioa bilatzeko asmoz edo, eskaini zitzaizkien bi jostailu mota. Bata panpina, eta bestea gurpildun jolasa. Bia jarri ziren distantza berdinean, eskuragarritasuna, irisgarritasuna berdina zen, eta hor kontuatu ziren, txinpanze harrak interakzio gehiago izaten zituztela gurpildun jolasekin, eta txinpanze emeak panpinekin. Desberdintasuna harren artean oso handia zan bitartean, hemen artean esan hain nabarmena. Eta gero egin zen bigarren ikerketa bat, izan zen makillarekin. Makilla bat eskaintzen zitzaien eta baloratzen zen aber zertarako erabiltzen zuten makilla hori, ez? Eta gehienek erabiltzen zuten esploraziorako edo janaria lortzeko, baina hemengan ikusi zen makilla hori ume bat izango balitz bezala erabiltzen zutela, ez? Eta hortik bebai, adibidez, emakumeek zaintzarekin edo amatasunarekin lotze hori. Eta gainera bitxia zen, ze gainera txinpanze batzuk makilla horri lo egiteko lekua ere eraikitzen zioten. Eta jarrera horiek agertzen ziren amatasuna bizi aurretik. Bai? Horraitik, nolabait estereotipo horiek naturalizatze aldera egindako ikerketak izan ziren, ez? Baina bestalde daukagu esan dugun bezala, ikerketa sozialak, eraikuntza soziala dela, gizarte eraikuntza badala, lehen aipatu dudan arrazoien gaitik, eta gero sozializazioak nola sozializatuak garen ere horrek eragin zuzena daukala. Hau da, ni jaiotzen baldin naiz ingurune baten, non gizonezko izateagaitik soineko hori jantzi ezin dudan, horrek eragin aukiko du, ez? Nire inguruak bidaltzen dizkidan mezuak, edo ezazu kirolik egin, hori mutien kontua da. Ni mezu horiekin hasten baldin naiz be, horrek eragin zuzena dauka. Bai? Eta orain jungo gara, 3. atalera, nola uztartzen dira kirola eta genero, hau da, aurreko 2 atalak. Orduan, lehenengo interesgarria iruditzen zait jakitea gizartean nola hautematen dan kirola. Autore batzuk hegemonia maskulinotzat hartzen dute eta beste batzuk gizonezkoen bastioa dela diote, bai? Guzti honek ez die bakarrik eragiten emakumeei, baizik eta hain trebeak ez diren gizonezkoak ere askotan, ingurune hauetan, beraien zailtasunak eta oztopoak aurkitzen dituzte. Eta horrez gain, kritika bat egiten da, heziketak fizikoak heteronormatibitate hau bermatzen duelako edo. Bai? Aurrerago ikusiko dugu hau bai. Orduan, egoera honetan, desberdintasun horiek zergaiti gertatzen da, ez? Orduan, ikusiko ditugu datu desberdinak, bai, ezaugarri fiziko, funtzional edo errendimendualdekoak, bai, zeintzuk diren desberdintasunak. Eta Semedek, 2023 bukaeran, komunikatu bat argitaratu zuen, hor, hizkuntza inklusiboaren inguruan bai, bere gauzatxoak zeuzkan dokumentuak bai, eta eskaintzen dituzten datuak, gizonezkoenak dira, ez dakiz zergaitik. Emakumezkoekin alderatuz, baina eskaintzen dituztenak gizonezkoenak dira. Eta hauek dira desberdintasun fisiologikoak. Eta lehen adibidez Virginiak ere aipatu du, baina zuntzetan hor ikusten da, ez?
Resistentzia tendinosa. 83ko desberdintasuna dago. Gero, funtzioi dagokionez, desberdintasunak hauek dira, baina hor dago balore bat, ukabilkadarena, sargi dago, besoetan gizonezkoengan indarra nabarmen handiagoa dala, eta ukabilkadaren datua esanguratsua. Eta gainera, aurrerago, lotuko dugu zerbaitzekin, bai? Eta gero, kirolaren errendimenduari dagokionez, bai, desberdintasun ezberdinak, datu desberdinak eskaintzen dituzte, eta esanguratsuenetariko bat adibidez, rugbyan melea, bai? 100ko desberdintasunarekin. Guzti honetan, esan dezakegu, pubertaroa gakoa dala. Zergaitik? Desberdintasun guzti hauen erantzule nagusia testosterona dalako. Bai? Emakumekoetan bebai sortzen da, baina 15 aldiz gutxiago, bai? Orduan, eskola kirola edo nerabezaro edo haurtzaroaz hitz egiten dugunean desberdintasun guzti hauek ez daukate inolako esangurarik edo. Zergaitik, ez baldin badago testosterona esposizio hori desberdintasun horiek ematen ez direlako. Bai? Baina bebai garrantzitsua da, eta gehien bat gaur egun aurkitzen dugun genero aniztasuna dela eta ez dela bakarrik momentuan ditugun testosterona nivelak edo, bai? Zergaitik, ikusi da, adibidez transpertsonengan, testosteronazuk jeisten baldin baduzu be, eta momentuan zu emakumezkoen testosterona mailetan kokatzea lortzen baldin baduzu ere, urte batzuetan zehar testosterona esposizio hori izate hutsak, ja nagusitasun bat ematen dizula. Bai? Baina adibidez, transpertsonengan zentratuko bagina, igarotzea nerabezaroa aurren aurretik gertatzen baldin bada, eta ez baldin badago inolako testosterona esposiziorik, aldaketa guzti hauek, hemen aipatzen ditugun taulan agertzen diren, desberdintasun guzti horiek ez dira hain esanguratsuak. Bai. Eta iruditzen zait bai, garrantzitsua, gizarteak kirola nola saltzen duen, nola sozializatzen den kirola gure gizartean. Horrek azkenean presio handia jartzen baldin badu gehien bat emakumezkoetan, gehien bat diot, azkenean ez da bakarrik emakumeetan, baina gehien bat emakumeetan, estereotipoa kanpo itxura zenbat kritikatzen dan, bai? Eta laburbilduz izango litzateke, edabideek eragiten dutena, estereotipoak, eta guzti horrek sortzen duen gizarte presio hori, ez? Eta baina adibide batzuk ikusiko ditugu, guzti hori nola gauzatzen den ikusteko. Ez dakit ezagutzen duzuen emakume hau, baina ez baldin baduzu ezagutzen, begiak itxita egon zarete azken 2 urteetan. Ze benetan lotsagarria iruditzen zait, emakume honen inguruan zer nolako trataera eduki duen hedabide guztietan, eta zer nolako takto gutxirekin, eta zer nolako sesgo informatiboa zegoen, ez? Ikusi dugu ukabilkadan desberdintasuna nabaria zala. Eta badirudi emakume honek ukabilkada potenteak ematen zituela, baina karo, boseatzailea dela kontutan hartzen baldin badugu agian hori da egin behar duena, ez? Ba, bueno, bere generoa jarri da kolokan, inolako pribatasunik gabe, hitz egin da, eta hor berriro generoarekin batera, arrasak, eduki du nola baiteko pisua, ez da? Berrio diot, gehien bat emakumezkoetan, baina ez bakarrik. Denis González, sinkronizadan parte hartu dueneko gizonezkoa, hasiera baten historia egin da, aipatzen zen, eta berehala, sare sozialetan eta pila bat eraso jaso zituen, eta hauek salatu behar izan zituen. Eta hau, duela urte batzutako kasua da, Semenjaren kasua, emakume honek, eta berriro diot, emakume honek, modu naturalean, testosterona sortzen zuen. Orduan, joan etorri juridiko desberdinak tarteko, baina azkenean bere parteatzea debekatu zen. Bai? Intersexualitate ezaugarria zeukan. Baina gizonezkoetan adibidez Phelpsen kasuan, berezitasun fisiologikoak dauzka, nagusitasun badauka, baina gizonezkoa denez, eta modu naturalean sortutako zeo zer denez, horri zaio ematen garrantzirik.
berriro diot, pertsona honek bazeukan emakumezkoenganako nagusitasun bat, testosterona sortzen zuelako, baina hauei ere leku bat eskaini beharko zaie, ez? Ze ez dakit, baina ez dakit ezagutzen duzuen argazki hau, baina ez da dinosaurioak hemen zeuden garaikoa. 1967koa da, eren egun. Da, dortzalarekin maratoi oso bat korrika egin zuen lehenengo emakumezkoa. Beste batzuk saiatu ziren, baina dortzale gabe. Bera saiatu zen izena ematen, eta lehenengo saiakeran, izena bizenekin emakumezkoa zala antzematen zutenez, urte honetan izena eman zuen bakarrik inizialak erabiliz. Eta alata guzti ere, saiatu ziren ibilbidetik ateratzen. Bai? Orduan, hitz egiten dugunean intersexualitatea, zero genero aniztasunaz, kontuan eduki behar dugu, emakumezkook ere, eren egun arte, zer nolako zailtasunak geneuzkan, ez? Kiroletan parte hartzeko. Orduan, oztopoen aurrean argi dago ikusgarritasun falta dagoela, eta estereotipo eta erreferente falta nabaria dala. Eta aipatzen da hemen karrera duala. Karrera duala hitz egiten dugunean, egiten diogu erreferentzia gehien bat, kirola eta ikasketak uztartzeari. Eta ikerketa guztiak karrera dualari dagokionez egin dira gizonezkoetan, eta emakumezkoak aipatzen diren gutxi horietan, aipatzen dira izateko ez dagoela laginik. Bai? Gero zer nolako eragina daukan gure inguruak, bai? Gure ingurune gertutik hasita, lagun, eskola eta faktore sozializatzaile desberdinetatik jasotzen duguna. Ikusten da heziketa fisikoan genero arrakala izugarria dela, baina bai ulertu behar da, eta Virginia bai zerbait aipatu du, noiztik usten digute emakumezko ikirola egiten. Heziketa fisikoaren jatorria zan soldaduzkarako gizonezkoak prestatzea. Orduan, heziketa fisikoa hor dauka bere zorrera, eta bakarrik gizonezkoentzat zan. Bai, horrez gain, batzuk salatzen dute genero rolak betikotzen direla heziketa fisikoan, eta horregaitik irakasleak guzti honetan daukan erantzunkizuna. Azkenean, irakaslea izan daitekelako rol horiek betikotzeko eragile bat, edo paradigma aldaketa batetarako eragile. Bai? Eta horrez gain, kontutan eduki behar dugu, emakumeko eskoetaz hitz egiten dugunean, zoritxarrez, beti emakume mota berdinaz hitz egiten ari garela. Emakume txuri, cis, eta maila sozioekonomiko ertainekoa. Eta gainontzeko guztiak, emakume mota asko daude. Arrasan ez berdinetakoak, cis, trans, pertsona ezbitarrak behor dauzkagu, zer gertatzen da genero aniztasunarekin. Orduan, erabiltzen dugun lagina, lehenengo eta behin emakumezkoena oso txikia da, eta erabiltzen den lagina emakumezkoetan beti oso heteronormatiboa da. Bai? Eta uste dut, sarrera hau, beharrezkoa dela ondoren eskainiko ditudan datuak ulertzeko. Bai? Nire helburua zen, datu guzti hauekin, betaurreko batzuk jastea, hemen dauzkagun datuak interpretatu ahal izateko. Datu pila bat zeuden, 1000 irakurketa egin daitezke, baina beste iruitzaldi beharko nituzke, bai? Orduan, labur saiatuko naiz, eskola kirolean, generoari dagokionez, zer nolako parte hartzea dagoen. Esan beharra daukat, hiru lurralde historikoetako eskola kiroleko arduradunekin hitz egiten egon naizela, eta guztiek komentatzen dutela, izena emateko erabiltzen den inprimakian, sistema bitarra dagoela bakarrik. Bai? Bakarrik zuk izena ematen duzunean, emakume edo gizonezko bezala izena eman dezakezula. Eta bai komentatu didate, beraiek, gainera urria izaten da beraientzako oso hilabete lan zama nahiko izaten dute, eta ze orduan egiten da, izen ematen gestio guztia, kudeaketa orduan egiten da. Eta aipatu didate, gero eta gehiago, baina aurten, oraindik ere gehiago, ari direla pila bat jasotzen, aurretik izen emandako pertsonen genero aldaketa egiteko, eta bar. Orduan, diot, hau gure egunerokotasunen daukagun errealitate badala, bai? Bueno, ikusten duzue,
eskola kirolean parte hartzearen diagrama hau da, eta nola, gizonezkoen naiz eta gutxiago diren, parte hartzea handiagoa da, bai? Eta evoluzioa hor ikusten da, arrakala oso astiro baldin bada ere, gero eta txikiagoa dala, zein dan evoluzioa ikusten duzue urteka eta lurralde historikoka, hemen, atzeraka egiten da, bai, baina bi generoan, guztio dakigu zergaitik ez da, COVID-a, bai? Eta berriro ikusten da, hori, esandako tonika hori, ez? Genero arteko bereizketa hor badagoela, baina gutxinaka, gero eta txikiagoa dala. Baina, nahiko bitxeru ditu zait, ze arrakala hori, eramaten baldin badugu, kirol astapena eta kirol konpetizioa konparatzera, arrakala asko ere nabarmenagoa da. Eta horretarako bakarrik Arabako datuak erabiliko ditut. Araban, 2017-2018an, kirol astapenean egiten zegoen parte hartzea goian ikusten da, eta ikusten duzue, konpetizioan genero arrakala hori nabarmen handiagoa dala. Eta gainera urteekin, arrakala hori gero eta txikiagoa da, berriro hemen, badaukagu ez, atzera egitorik COVID-aren ondorioz, bai? Baina ikusten baldin baduzue, azkenengo datuak dira, 23-24koak, eta begiratu, kirol astapenean, desberdintasuna minimoa da. Eta konpetizioan ordea, eta ja, kirol federatuarekin konparatzen baldin badugu, ze espero duzue? Bizkaian bakarrik 2017 eta 2024ko datuak zeuzkaten, bai? Baina beste bi lurralde historikoetan, ikusten duzu ezein dan arrakala, kirol federatuan generen arteko arrakala? Eske desberdintasuna izugarria da. Eta horretik iruditzen zitzaidan bai, nahiko garrantzitsua, aurretik aipatu ditudan oinarri teoriko batzuk, hau ulertzeko askenean tresna batzuk eskaintzea zen nire helburua, bai? Baina ikusten duzu eta hemen askenengo 2024ko datuak Bizkaiara agertzen dana, bikoitza baino gehiago da gizonezkoen parte hartzea kirol federatuan. Orduan, zer gertatzen da kirol astapena eta kirol federazioaren tarte horretan? Bai? Eta bueno, ja labur bilduz, ez dakit nola nabien denboraz, baina bueno, ondo. Gehien bat hori ez, zeintzuk diren guztionetatik atera beharko genituzkeen ondorioak edo. Lehenengo eta behin, generoa kontzeptu faktorean hitza dela, eta ezaugarri biologikoak eta soziokulturalak eragiten dutela, bai, biak. Gero, emakumezkoak eta asterizko batekin, zekehien bat emakumezkoak, baina ez bakarrik emakumezkoak, bai? Pila bat oztopa aurkitzen dituztela, bai, irisgarritasunean, bai eta kirol parte hartze horretan, oso gazteak direnetik. Eta hoien erantzule edo ikusgarritasun falta, erreferente falta, eta genero rol horiek, ez? Gizarteak generoaren arabera sortzen dituen itxaropen horietatik. Bai? Hemen interesgarria egiten zaita aipatzea, horrela ikusi izan da datuetan, berriro diot, datu guztiak ezin izan ditut aurkeztu ez da, baina bai harakatu ditu dela, eta gainera eskola kiroleko arduradunekin hitz egin da ez, bat egiten zuten guztiek. Nola, 2023an, Espainiko Futbol Federazio emakumezkoenak munduko irabazi zuenean, hortik aurrera, emakumezkoen parte hartzea futbolean izugarria hasi da. Horregatik benetan erreferente horrek benetako garrantzia dutela, ezta? Eta arrakala hori argi ikusten dela kirol astapenean horren bestekoa ez den bitartean, kirole errendimendura edo konpetizioko kirolera begiratzen baldin badugu edo kirol federatuetara begiratzen baldin badugu, arrakala hori desente handitzen dela. Eta esan berriro ere,
emakume mota asko daudela. Eta ikertzen ditugun emakume motak edo ikusgarri ditugun emakume motak beti nahiko hegemonikoak izaten direla. Bai? Baina kolore askotako, forma askotarako eta azkenean aniztasuna eta eskerrak guztio desberdinak garen. Eta azkenik, da hau ondorio eta aldarrikapen bat bedere bada, sistema bitarretik ere, pixka begirada igo beharko genukela, azkenean gizartea ulertzeko modu bitar horrek, azkenean pila bat mugatzen duelako, bai, egiten den analizia, egiten den praktika, eta ondorengo guztia, ez da. Eskerrak eman nahi nizkien, 3 lurralde historikoetako eskola kiroleko arduradunei, nirekin partekatu dituzten datuen gaitik, eta eskerrik asko zuei bai, eta hori norbaitek zerbait behar izan ez gero edo, hau da nire helbidea, eta hau da guztia, eskerrik asko.